Egiten ziran ugari. Nik ikusia baditut franko, ez dut ukatuko hori. Baina ez zait batere inportik, hoi esanagatik neri. Zuek santu egiten bazeate, ni egingo naiz aingeru. Santuak edo aingerutxoak gaur daude zuri begira. Ahal baldin bada zure ondotik, ez nijoa urrutira. Orain gauza bat galdetu nahi dut, don zure arpegia. Honuntz etorri dira den denak, nekazariak al dira. Aitona haure hala izango zan, bere hitzak hala ditu. Eta esan du lan egitetik, inoiz ez dala gelditu. Horregatikan etxia eta soroak erosi ditu, baina uste dut hau atxurrean aspaldin ez da aritu. Makina de onda, makina de eta. Gaur hementxe ditugu bada Euskaldunaren ministruak, nere aldian ematen dute dirala oso listuak. Eta neri burla ez egin, emango dizut eta abisuak. Nere bertsuak gutxi izango dira, baina behintzat goxuak. Lanean asko nekatu zinan, ezin litake ukatu. Afizio hori izan badezu, ezin leike debekatu. Nik kontzeju bat emango dizut, gehiago ez zaitez nekatu. Gelditzen diran urte banakak, aldan ondona pasatu. Garai batean sasoia zendun, izan baizinan gaztia. Sartuta ezin izan leiteke gazte zerala ustia. Alperrikan da kontu hemen ura hau eta bestia. Sartu ezkero hobia baita lana gaztea uztia. Artian ez da izan du, orain artian okerrik. Ni lana franko egina nago, makina gabe bakarrik. Eta gainera ez zait gertatu sekulan ere okerrik. Ez pentsa gero aitonen kontua egingo dezuten iparrik. Barka errezak izango dira, aiton zure pekatuak. Broma biretik alde egin dute, hemen oraindaino guak. Alde ederra izango zuan gure Euskadi gaixoak, Euskaldun denak izan bagina, zuzeran bezala guak. Aizazu Joxe, ez dakit hau dan diozun gisa izan du. Langile ona izan dudala, aitonak berak esan du. Orain pentsatzen jarri naiz eta begiratuta ezaun du. Alperkerian egon da bintzat, ez da askorik izendu. Bertso kontua beti izan dut, ni oso maite eta gozo. Gaztea banego kantatuko nituke nik ere askoz hobeto. Zuen tartean esan liteke nagola orain sujeto. Nere bizkarretik parra franko, eiten hasiate gaur franko. Aito maitea ezkera ari, geren bidetik ertenik. Lotsa bakerin hasita ere, enuan eingo gauzonik. Zu 87 urte da, 37 ditunik. Ezazu pentsa lizazo ere, mutil koxkorra dezunik. Hemen oraindik hitz egiteko dauzkagu gauzik handinak. Horretarako indartzen gaitu bazkari ona eginak. Bi aitonakin hemen nago ni, hauek dira etekinak. Hauek biak ez dira izango oso lan asko eginak. Lana franko guk egina dugu, baina ez danak alperrik. Bakarrik, oraindik ere segituko dut, ez badet ezen okerrik. Zenbat motibo ote zun horrek bertso hori kantatzeko. Ez alitak etorri dala aitona lotzatutzeko. Bizimodua ez dugu eman gandul batzuen antzeko. Lehen ere gehiei egina gera, alperrak mantendutzeko. Ez da erresa behar danian, batek harrapatzen goia. Baina uste dut badaukatela gaurren ere arrazoia. Berak dionez lan asko eginda, bi aiton hauek egon goia. Nekatutako gizonak ez du inoiz holako sasoia. Doktore, guk egindakoa gastatutzeko aina gaztiak badaude. Zer pentsatua eman dineri horren bertso dotoriak. Gero esan behar dut denen aurrean nik haude. Esan gabean joaten banaiz, nitzazke mila nahi gabe. Basarritarrak mailaren jiran, entzuten hemen daude. Ta zuek baino lan gehiago eginak, Franco izango dirade. Ez da erraza mundu honetan, danak ondo asmatzen. Ni behintzat orain artean beti naiz horretaz nekatzen. Esango dizut ari naizela orain pixka bat nekatzen. Utzi nazute favore isilik kafia hau hartu bitarte. Hainbat urteko aitona on bat zenek elita gemaiten. Bate bota berretzuanakek kantatu ditu desente. Ia egun urte bizkarrean da oraindik zabiltzatente. Nahikoa lana egin dezu ta orain deskantzatu zaite. Orain bertsuak aldatuko dira alde batetik bestera. Eta aitona itxura danez ederki portatu zera. Lizaso ere sasoiz dagota biok konponduko gera. Horretarako etorri gera jornala irabaztera. Ez nuk entzun nahi jornalagatik gera denikan arruak. Horretarako orgullo pixkat behar du bere barruak. Nekazariak al dira denak gaur bazkaltzera bilduak. Bate dirurik ematen al du letxuak eta porruak. Zabaldu nizkien 30. Lizaso honek zabaldu digu sekulako oihartzuna. Eta ez dakit nola biali orain horri erantzuna. Horrek nonbait basarria du ikusia eta entzuna. Ez al dakizu han zortzeidala hartua eta babarruna. Mutil koxkorra nitza deneko hurare probatu nuan. Bizimodurik eneukalako sortu nitzaden lekuan. Da amazanak esaten ziran hobe mendira joan. Urte mordoa dan pasa nuan, aitona xarran onduan. Baina gazterik gelditu zinen baserriakin etsita. Geroztik sarri ikusi zaitut dotore xamar jantzita. Donostiako mojari ere sarri eginaz bisita. Sasoi ederren alde egin zendun, aitona bertan utzita. Erantzunikan edukanikan, igual ez zendun usteko. Bizimodua ateria naiz bateko eta besteko. Arpegiare beiti izan dut nun nahi atia jotzeko. Baina moja horiek peligrosa juk diru hauari kentzeko. Lako irtenik, gauza honikan ez dezu egingo zere bidetik ertenik. Aitortutzen dut urte on bat txar. Danak probatu ditunik, baina ez pentsa zeiretarako danak egiten diranik. Hau ibili da bere denboran, igarrian da hezian. Parrandan ere eskaxaguak makinatxo bat bazian. Beti jarraitu lagun artean, hantxe behar zan klasian, eta halare 6:30tako jaikita zegon goizian. Egin didazun ateraldia, gogor xamarra, Lizasoren propaganda, zeu handiago sentitzen al zera, besteri gaizki esan da. Ez dizut gaizki ezer hitz egin, nahi badezu hala entzun. Zure bizitza ez al da izan, nik hitz egin dedan kulzun. Han izan zera den bezalari naiz, ez dakit oroitzen zaizun. Ez dakit nola eman nitaken nere buruai kargua. Iduritzen zan nolabait ere pasa dedala mundua. Bertsua dala bide nuke jarri nahi haserratua. Odol berotzen hasi naiz eta isildu zera nikoa. Isildu eta arrazoietan ezin gendezake mintza. Eta jarraitu zazu aurrera, sarri holaxe gabi. Jan edo aritu biorentzako berdin da. Loiolatarrak utzi nahi ditut joaterako jakinda. Gaur nolabait behar nuan da etorri naiz hots eginda. Beiti bezala partiuko bera ijituana eginda. Baserritarrak daude bertsuak aritzen. Neri ere gustatzen horrelaxe egiten. Aitona pozik nago, bazatut zerbitzen. Dana aitu zeranik ez zait iruditzen. Ni inor gutxi naiz ba, zuri joan erdian. Zure aitamena banun joan dan aspaldian. Hitz egiten diguzu hizketa garbian. Ni bestelako gutxi zegok oraintxe Euskal Herrian. Hizketa egiten du txukun da polita. Harriturik nago ni entzuten jarrita. Gaur zerbituko nuke ni banitz txirrita. Semia ona da baina hobeago aita. 87. Modua dezu ederki kostia. Poztutzen naiz aitona hola ikustia. Ni dana ditut maite, zahar gazte sasoiko. Baina mundura ez ginen etorri betiko. Burua da dukazu. Oso arrazoiko. Aber irauten dedan hurrengo urterako. Honelako aiton bat nork leike maite. Denok maite degu ta lasai egon zaite. Nahi dezutena esan, ez zait inportikan bate. Zugan oroituko naiz bizi naizen arte. Zuertia izan dugu jartzia erdian. Gauza horiek ez baitaude ez gure neurrian. Apuntatuko zaitut neure historian. Beti egoten gera norbaiten premian. Zue jornalian da, ni berriz de balde. Holako gauzarikan ez zazula galde. Zu baino txarraguak 11 bagaude. Oin beste urtetako jornali kobratu gabe. Zure bertsoa zaizkit barrenan atsegin. Egia esan ez dezu aldrebes hitz egin. Nahi baldin badezute, nahi zuten hitz egin. Ta bai al dakizu diruakin zuk orain zer egin. Basarria erosita diru bat sobratu. Bertsotan aitu gaite behin ez dut kobratu. Nekazaidanak ez dute ditxorik lurratu. Hortaz aurrera ez zaitez lanean nekatu. Estos cobran, aquí le están contando versos, pero nunca. Hau de giza artia kaleta basarri. Ez derizkiot inor dani parregarri. Aurrera ere jarrai lasai bide horri. Zorra pagatutiak pena mateak neri. Oraindik bizi al zera diruai begira. Aitonaren nekiak horiek al dira. Ni da bizian pixka patrikan aixak jaitzen dira. Hildakoan guztiak hemen geldiuko da. Beraz horretan zaude zure bankuari. Ez didate holako parrik eingo neri. Lehen hemen baziran, oin beste histori. Zer aitzeki emango jo baserritarreri. Honera etortzen ditu San Isidro aitzakian. Xelebre ari zera eserita mailan. Hitz hori esan dezu gehiago esan nahian. Aber bildutzen geran hurrengo urtean. Aitona ez dezu egin, zuk inoiz pekatu. Ezagun da ez zerala horretan nekatu. Huts egin baldin badet, Laun maitiak barkatu. Baina zerura etzazu dirurik eskatu. Aiton gisarako ai, holako tratua. Ez al da ba hau izan berak eskatua. Pentsatu nagoela ni oso gustoa. Sentitzen duna esatea ez da pekatua. Ari gera kantuan bolara batian. Ez al dira izango inontzat kaltia. Ez al zera aspertu oin beste urtian. Oingo saio honekin amaitu gaitian..